Dirua, aurrezpena eta inbertsioa. Dirua, duela milaka urte gure erbasoek zerbait behar zutenean trukea egiten zituzten. Hau da, produktu batzuk beste batzuen ordez ematen zizkioten elkarri. Denborarekin ohartu ziren trukeak bazituela desabantailak. Batetik, batzuetan ez duten produktu baten trukean beste bat ematerik. Eta bestetik, nahiko zaila zen gauzen balioa kalkulatzea. Horren ondorioz dirua sortu zen. Horren bide bat da dirua, denak onartzen dugu eta ondasun eta zerbitzuak trukatzeko balio du. Askotarikoa izan daiteke dirua. Esku dirua. Erabili ohi ditugun txanpon eta bileteak dira. Bankuko txartelak. Banku bateko txartelarekin ordaintzen dugunean, banku horretan dugun kontuan zorduntzen digute erosketaren zenbatekoa. Kontu horretan gordeta dugun dirutik kobra diezaguten. Ordainbide elektronikoak. Gaur egun teknologiaren garapenari esker ordainbide elektronikoak sortu dira, interneten erabiltzeko. Lan eginda, produktu edo zerbitzu bat salduta edo mailegu bat eskuratuta lortzen dugu dirua. Diru hori guztia gure diru sarrerak dira, eta kontsumitzeko, aurrezteko edo inbertitzeko erabil dezakegu. Aurrezpena. Diru sarreren zati bat etorkizunean sor daitezken premiei erantzuteko gordetzea da aurreztea. Esate baterako, etxe bizitza bat erosteko aurreztu dezakegu. Atzerrian ikasteko, erretiroa hartzen dugunean eroso bizitzeko, larrialdi medikoei aurre egiteko, oporretan joateko. Oro har, bankuko kontu batean gordetzen ditugu aurrezkiak. Aurrezkiak bankuan gordetzen ditugunean, dirua ez da han gelditzen, noiz erabiliko dugun zain. Aitzitik, bankuek erabili egiten dute, maileguan ematen diete gure dirua eta beste batzuena. Adibidez, negozio batean inbertitu behar duten enpresei edo partikularrei. Inbertsioa. Diru sarreren zati bat irabaziak edo errentagarritasuna lortzen saiatzeko erabiltzea da inbertitzea. Horrelako jardueretan diharduten pertsona eta enpresei inbertitzaile esaten diegu. Inbertsioaren ezaugarri nagusia arriskua da. Izan ere, inbertitzen dugunean ezin dugu ziur jakin irabazirik lortuko dugun. Litekeena da ez ere ez irabaztea, edo har inbertitutako guztia galtzea ere. Horren bestez, inbertitzea eta aurreztea ez dira gauza bera. Etorkizuneko premietarako dirua gordetzea da aurreztea. Inbertitzea berriz, diru sarrerak arriskuan jartzea gehiago irabazteko itxaropenaz. Aurrekontua. Aurrekontu baten bidez, jakin dezakegu zenbat diru izango dugun gastuak ordaintzeko. Familia aurrekontu bat egiteko, adibidez, familiaren diru sarrerak gastuak egin behar dugu. Honako hauek dira gastuak: jandaria, garraioa, botikak, etxe bizitza, jantziak. Aurrekontua egiten dugunean, hiru hauetako bat gertatu ahal zaigu. Diru sarrerak eta gastuak berdinak izatea. Egoera horretan kontuak orekatuta ditugu, baina ezin dugu ustekabeko gasturik ordaindu. Diru sarrerak txikiagoak izatea gastuak baino. Egoera horretan gastuak murriztu egin behar ditugu, eta ez gastatu bizitzeko behar ez dugun gauzetan. Diru sarrerak handiagoak izatea gastuak baino. Egoera horretan badugu diru nahikoa eta aurrezteko erabil dezakegu zati bat. Kontsumo arduratsua. Kontsumoa da ekonomiaren oinarria eta horren bestez funtsezkoa da gizarteak garatu eta hazi egingo badira. Alabaina, kontraesanez betetako mundu batean bizi gara.
milioika pertsonak ezin dituzte erosi gauzarik oinarrizkoenak ere, baina aldi berean, milioika pertsonak berez behar dutena baino gehiago dute. Produktu jakin bat aukeratu aurretik, kontsumitzaile arduratsuek hainbat galdera egiten dizkiote bere buruari. Non fabrikatu dute, errespetatu aldituzte langileen eskubideak, bidezko prezio ordaindu aldute produktua egiteko beharrezko lehengaien truke? Errespetatu aldu ekoizpen prozesuak ingurumena, berrera bil aldaiteke produktua, birzikla aldaiteke,